Eusko ikaskuntza, jakitez. Antiguamente Navarra era un reino independiente, de pagos y de soldados, y de otras cosas urgentes. Desde 1512 Navarra se unió a Castilla, sin abandonar sus fueros, así el pacto lo decía. La Navarra en aquel año mucho fue lo que perdió, pues perdió la independencia, prenda de inmenso valor. Pues hay muchos en España que trabajan con malicia, porque sea la Navarra como las demás provincias. Y si el gobierno de España sigue en sus pretensiones, se tomarán en Navarra serias determinaciones. Con Monteagudo, Cascante, Ablitas, también Varillas, Cortes, Buñuel y Murchante, formemos una guerrilla para marchar adelante. Nos acompaña Fitero y la ciudad de Corella. Juntos con los de Cintruénigo bajaremos a Tudela para marcharnos unidos. Luego pasamos el Ebro, por Arguedas y Valtierra, Villafranca, Caparroso, Olite, Tafalla y Estella. Y también se nos ofrecen, como si fueran hermanos, los valientes alaveses, vizcaínos y guipuzcoanos. ¡Vivan las 4 provincias, que siempre han estado unidas y nunca se apartarán, aunque Gamazo lo diga! ¡Viva la noble Guipúzcoa! ¡Viva la invicta Vizcaya! ¡Viva Álava la leal y la heroica Navarra! ¡Viva Navarra y sus fueros! Kulturarloa hemen Euskal Herria irratian. Eusko ikaskuntzarekin batera kulturaren zabalkunde ahaleginean. Gaurko gure gaia historia da. Nafarroren konkistak 500 urte bete behar baititu 2012an. Solaskidea Patxi Abasolo dugu. Nafarroa bizirik 1512-2012 ekimeneko arduradunetako bat abera. 5. mendeurrena orain bai, hurbil dugu, hurbil somatzen dugu. Hasi berri dugun ikasturte honek zuzenean, eramen behar bagaitu mendeurrenaren urte horretara. Eta ekimen bat baino gehiago bada, eta eragile eta taldeak etari dira, hauetako bat hortxe, buru belarri, gaia zabaldu nahirik, jendeari ezautzera eman nahirik, hortan ari dira Nafarroa bizirik ekimen honetatik. Orain arte egindako lana, hemendik aurrera ze asmo diren, hortaz mintzatuko gara Patxi Abasolorekin. Nafarroren konkistaz zer dakigun edo zer dakigula uste dugun. Nafarroan toki askotara joan eta bai konkista izan zen, baina Nafarroak foruak ez zituen galdu. Esate baterako hori da. Montaguduko kopletan eta aditzen duguna. Jendeak zer daki, Nafarro jendeak ze jakintza edo ze oroitzapen euki dezake Nafarroren konkistaz. Patxi Abasolo. Zaila erantzuna, ze hor tartean sartuko dira foruak eta nola interpretatzen ditugun eta zer diren, benetan askatasun ikurra den edo bakarri diren galdutako independentzia horren azken apurrak, baina jendea subkonstiente kolektibo horretan badu gauza bat oso garbi, hau da, duela 5 urte zerbait gertatu zen, herri hau irauli zuena, herri honek galduzun zerbait, eta hori jendea badago oso garbi, jendearen buruan badago oso garbi. Orain, gelditukarekin ere bai, herri honen ibilbidea ere berezi izan zela, hainbat kontu mantendu egin zirela, eta nahiz eta agian instituzionalti eta politikoki gauza asko galdu, baina hor izaera propio ere mantendu egin zela, eta ordu beti egon da hor azpian edo izkutuan, egun batean izan genuen altxor horren inguruko
ez dakit oroitzapenak, baina sentsazioa gutxienez, eta hori bai, zerbait falta zaiguna. Hori nik uste duzu kontziente kolektiboan badagoela. Jendearekin izan duzun harremanetan, da oin izaztuko dugu hori, baina hori da, ez da, gelditzen ote, bai, konkista, bai, baina, Nafarrak alda ere, irauntzue, Nafarro izaten, hor dagun puntu hori, laus hori, eta horren aurrean, zein da, zuek zabaltzen duzuen mezua? Bai, eta gainera historia ikuspuntu batetik, batzuek esaten dute historia objektibo izan behar dela eta objektibitatea, eta hori, batzuk aldarrikatzen dugu subjektibitatea zintzoak garelako. Ze, klaro, guk historia aztertzen dugu eta gertaera historiko horiek aztertzen dugu gaurko parametroetatik, gure buruatik, gure buruagandik hasita, eta duen hori subjektiboa da, ez? Baina bai, hori importantena da zer gelditu zen hortik, ez? Eta hori importantea da ze bizipenak eta nola geratu zen Nafarroa gertaera historiko horiek pairatuta, ez? Eta nik uste dut hori nahiko garbi dagoela. Eta alde horretatik guk beti esaten dugu egia inork ez duela eta guk ere ez, baina gutxienez ez izkutatu gertaera historikoak. Eta hor daude, egon zela konkista bat, klaro, orain, inkluso konkista horren aldekoek esaten dutena da, aspaldiko kontua dira eta gainera zinfinean ona izan dela guretzat, ez? Baina, klaro, hori ere esatea latza da, ez? Eta lehenik eta behin ezagutu, rekonozitu zer gertatu zen, eta gero, gure bigarren helburua da, zenolako eragina izan zuten eragile horiek aurrerantzean, eta hau da gure plater nagusia zenolako eragina duten gaur egungo egoeran, ez? Eta hor daukagu hitza, eta hor dago gure hitzaldien zera erakargarriena da, eskaintzen diogula Nafar jendarteari aukera bat, horren inguruko eztabaida eta hausnarketa egiteko zentzurari gabe eta lerroa markatu gabe, ez? Nafarroak, independentzia galdu zuen, konkistatu izan zen, baina Nafar jendea ari zen alde batean, baina bestean ere ziren Nafarren kontra. Ez da, dikotomiak egitearen aldeko izaten gara. Batzu ziren Nafar zintzoak, besteak Nafar traidoreak. Garbi dago guztia naparra zirela. Eta garbi dago desmitifikatzeko, ze askotan badaukagu olako joera esateko genetikoki Nafarrok edo gustoko dugu gerra zibila eta elkar mokoka ibiltzea eta hau sentitzen dut, baten bati pena ematen badiot edo tristura eragiten badio, baina ez gara bat ere bereziak. Hori gertatu da eta gertatu zen herri guztietan. Hau da, indartsuaren alde, beti agertuko dira batzuk, baina ez horrelako autua libreki egin dutelako. Egin dute libre, baina haien interes partikularren alde ez da. Eta hori gertatu zen, egia da. Baina hori baina importanteago da ikustea oroar Nafarroa ze autua egin zuen eta oroar ikusten da oso ongi garaiko aragietan, agirietan eta gainera agiri horiek Espainiarrek idatzitakoak, seguk ez daukagu propio, haiek idatzitakoak eta ikusten da oso ongi 20 urte, 30 urte horietan noren aldeko autua egin zuen beste Nafarroa horrek eta gehienek alboratu zituzten legitimitate berria nolabait esateko eta azkenean izan zen zerbait behartua, eta hori historikoki froga daiteke. 2012a lehen egia esan urruizko somatzen genuen, baina hortxe dago, ikasturte honek bere segidan ekarri behar digu 2012a. Zuek ekimen honetan, Nafarroa bizirik, 1512, 2012 honetan, lanean ari zarete, bide puska bat egina, eta bi tarteko diferenteak baliatuz, zen edute produktuak, liburua, eta bestelako, baina jendearen gana hitz egitera joanez aurrez aurre. Horzu patxi bateko eta besteko esperientzia dauzkazula, zein da tresna egokiena jendearekin komunikatzeko?
abotsa, harreman zuzena, hori agian ez dago modan, eta hori aldarrikatu behar da, ez? Gainera, beti esaten dugu Euskarri hori krisian dagoela, jendeak ez duela interesik, jendea etxetik ateratzeko, baina agian ez du interesik eskaintzen diren gauzaekiko, ez? Gure sorpresa izan da, hitzaldi mordoa ematen ari garela, eta guztia dira 54 launetik gora. Tarduan hori nik uste dut azken urte hauetan ni neuk galdua nuela irudi hori, eta lehen komentatu dugun bezala, hainbat herritan, inkluso 140 hurbildu da hitzaldi batera, eta hori da, horrek bai behar duela, orrialde bat edo egunkari bateko orrialdea. Eta oso hitzaldi biziak, solasa atseginak, eta nik uste dut hori lortu egin dugula, eta hori da 2012-2012 Nafarroa biziriken plusa, ez? Freskotasun hori eskaintzen duela, ez? Jakin nahi ez doa jendea, edo dakina edo ustez dakiena espresatu nahirik? Hori ere oso polita da, normalean hitzaldietara joaten da jende konbentzitua, ez? Jendea autoalimentarse, ez? Edo da helburu nagusia, ez? Nire buruarekin eta aterako naiz handiago, eta ez, honetan ikusten da lehenik eta behin jendea gainera zintzoa eta humilez esaten du apalez ez duela ideiarik, ez? Eta bestetik, gaurko esparru politiko guztietako jendea hurbildu zaigu, inkluso joera eskuindarrak, naparrak, azken finean, eta jende asko ere hurbiltzen da, eta hurbiltze hori oso importante da, naiz eta isilik egon, liburuzkoa hartu, etxera bueltau, eta hori elitu da, guk egin beharreko lana. Gure Nafarro honek dauzkanak eta, barne mugak, eta zure esperientzia batera eta bezar Nafarroan, eta Nafarrotik kanpo edo, Nafarroa zabalean, ebali baduzu esan, baina eta faiatik berantzakoen artean, eta betiko gure barne muga horiek ezaguturik. Hor ere, bada, jakimina, bada kuriosidadea, bada interesa? Egon badago, arazoa bat daukagu, beti hitz egiten dut, eta nik uste dute gure jarduera laburbiltzen duen hitza bada akulturazioa, ez? Eta orduan, 500 urte hauetan pairatutako akulturazioak behartu gaitu, gure burua ez maitatzera, ez? Eta guk ekimena herri eragia izanik ere, helburutako bat da bertako instituzioekin lan komuna bilatzea, eta gaur egun, zoritzarrez, Nafarroaren zati horretan noren esku dauden udalak, eta orduan haiek ez digute errestasunik ematen bertaratzeko, baina beste Nafarroa horretan ere baude eragile pilo bat, eta berez uste dute aste pare bat badaukagu Bianan, prestatzen nahi gara Karkar herrian ere bai, eta badaukagu jendea askotan dago esperon, hor zailtasunak handiagoa dira, eta danak antolatzea gehiago kostatzen du, baina egon gara hor ere bai. Nafarroaren konkista, 500 urte, 2012an beteko dira, hortxe, bezperetan gaude. Konkistaren inguruan badira aleginak, badira ekimenak, genero eta molde diferentetakoak, akademikoak batzuk, argitalpenak, eitera bideratuak, gaia gizartari ezautzera ematera, divulgatiboak eta bestelako asmoak dituenak. Alegin zabal honetan zein ote da Nafarroa bizirik ekimenaren espezialidadea. Patxi Abasolo. Apaltasunez, esparru guztiak. Hau da, honekin nahiko ambiziosoak. Baukagu batetik, ekimenak berak antolatutako gauzak, eta gero beste eragileekin batera antolatutakoak. Hau da, aurretik baziren esperientzia handiko eragileak, eta orduan ez dugu ezer berririk asmatu behar, eta orduan haiekin lan komunean bilatu, eta adibidez, holako uztarketa polita izan zen, Navarraldek antolatutako kongresua, ekimena babesa eman zion kongresuari, guk ere zabaldu genuen haien kongresua, eta gainera ponentzia batekin parte hartu genuen barrutik. Eta gainera ekimena bera duen plus hori lortzen, hau da,
gune intelektualak eta kalea, herri mugimendua uztartu azken finean hori dela guk uste dugu ezinbestekoa berreskurapen hori lortzeko, ez? Gure aldetik, urriaren amaieran ja publiko egingo dugu orain arte egiteaz aparte, zer daukagun buruan, eta hor daude lehiaketa asko, eta ideia guztiak ez ditu botako inor aurre ez egiteko, baina... baten bat. Bai, adibidez, gure argibitxi bat izango da gazteluen eremuan berreskuratzea. Zoritzarrez azken hamarkada hauetan ere instituzioek kaso egin ez duten kontu oso importante bat da, ez nola zapuztu eta ondatu zituzten gure gaztelu guztiak, eta ez zen hori Cisneros jauna artea edo historia maite zituelako, baizik eta gure soberaniaren edo estatalitateren ikurra zirelako, ez? Tardun, berreskuratu, duintasunez, safla jarri eta herri dinamikak aktibatu bertako eragile eta udaleekin batera, hori izango da bate. Zerbait, Amaiurko gaztelu emblematiko horretatik hasita, baina hori ja egintzen dira, hemen aurki izango dira notiziak. Izagitu Iruñerrian, Sakanaldean, hor nubaiten. Nafarroa osoan izango dugu. Eta gainera jendea, nik uste dut, 3 urte hauetan egin dugu zelana hola poliki eta gure txikitasunetik, baina jendeari da ja tejoka eta, hor ikusten da itzaldietan, ari gara batxutan 3 eta 4 itzaldi astero, eta ari gara horrekin atope. Eta horrekin zaituko duzu, itzaldi eta jendaurreko presentazioen programarekin. Bai, urrengoak izango dira ostegun honetan daukagu Urretxun, eta azte pare bat Bianan, eta, hori jendea animatu, eta web orrialdean sartu, eta gonbidatu, eta agertuko gara, bai. Ointxe urtea beteko da, Iruñeko Mañueta kalean ere, hor tokia, lokala, zabaldu zen dutela, hor, esan diteke, alte betetik, martxandaintzin edola esan ez girotzeko, eta beste atorrak, eta bestelako jantziak, eta, zuk esan zer gehiago, baina, igual, bai, ez da, hor nik uste lan handita, gainera zabalkunde handia izaten ari delako, liburua, konkistak 500 urte, edo gaztelerazko bertsioan 500 años de conquista, frantseseko bertsioan ere, hau datela? Bai, badago, bai. Aurkezpena Baionan egin genuen, eta oso harrera politare, bai. Eta liburu hau zer, esan edute laburtzen duena, bizkate zuen mesua, zuen bataren duena. Liburua bada oso, ekimenaren oso isla polita, ez? Bada laburra, 2 ordutan irakurtzen dena, mapeekin, marrazkia, zaldi eroa eta taziorena, eta orduan beste historialariek indako lan mardularen sintesia da. Oso modu erraz irakurtzen dena, eta orduan bada atea, ez? Gertaera horietan murgiltzeko, ez? Aurre lanketa polita bezain ezinbesteko, 10 euro besterik ez. Ez dakite argitalpen, eta gero txapak eta bestak, baina argitalpenetan eta ze asmotan zabiltzaten, edo hor beste kilde eta beste iniziatiba batzuk badabiltzela, eta hoiei utzi edo zuek zer ikusi duzu? Hori beti ari gara beste eragileekin adosten zer egin behar dugun gure, eta berez eragile batzuek hainbat espazio ongi kubritzen badute, gu ez gara sartuko, ez? Azken finean gure ekimena nahi duena da dinamika horien guztien euritakoa izatea, ez dugu biderkatu behar lana, eta orduan horti baude proiektu politak, eta unidad didaktikoak landuko dira, eta guk ere poster bat aterako dugu eskola guztietan banatzeko, beste eragile batzuk egin dute agendak egokitu gaiarekin ikaslei begira, eta orduan baude gauza asko hemendik aurrera gainera biderkatuko direnak. Hemendik aurrera ezagutuko ditugu horiek, eta beste pare bat galdera egin dizut, ospakizunetan, badakigu instituzioek euren gisakoa egingo dutela, hor ez dakit, norgehiagoka moduan planteatzen ematen du ezinezkoa delako, a priori, hor entendimentu bat eta elkarren gauza biltzea, zer du bide paralelotan joanen dira, nahi eta ez bide instituzionala eta bestelako zuen bidea. Ez da konfluentzia posible. Hainbat esparrutan ez.
nahi ez dutelako, hori garbi dago, ez? Baina esparru instituzionaletan, bai, ez? Hainbat mankomunitate, udalak, zergatik ez agian diputazio, bat egingo dute eta bat egiten ari dira ekimenarekin. Zoritxarrez egongo da hor hainbat gune, guk tokirik izango ez duguna, baina talka ere ez, hori oso garbi esan, gu gainera zorionez lehenengoak sortu ginen, eta orduan ez gara izan besteek egingo dutenaren aurkako hildoa da gu gurera, eta gainera badakigu ongi egin dugula lana, eta gainera eragin egin dugula. Eta inkluso gure Santze lehendakari oiak ere kargo gutxi baino lehen egin zion ekarpen txiki handi bat herri honi, publikoki esanez eta ezagutu konkista hori izan zela, ez? Eta orduan beti eragiten dugu, ongi egiten badu, eta orduan gu gurera eta konfluentziarako momentua badaude, lehen aipatu du itxaldiena eta oso toki polita izaten ari da, ez? Oso jendean hitza, eta inkluso eztabaidatzen da, baina beti modu honean, eta azken finean barrera horiek apurtzeko, zoritxarrez agian instituzioak gaur egun ez dira izango toki egokiena, baina balin badago gu ere sartuko gara, iaz adibidez, nabaik gonbidatu gintun, eta agertu ginen kultur batzordean ekimenaren aurkezpena egin genuen, eta hor egon ginen felonesekin izketan, eta, eztabaida gauzatu zen gu agertu ginelako, klaro, itxeiteko bi eragileak bildu behar eta itxin behar dute, bestela gure aldetik ez dau problemarik. Eta bestetik, eta hasieratik esaten ari gara, bestek antolatutakoetan ere kolaboratu, eta gehien bat historiaren arloan, zeure historialari zaren ezkero. Ez aspaldi, egun gutxi egin da oinatin, da bigarren historialarien kongresua. Hor zure ekarpena eta memoria kolektibo, memoria historika kontzeptuaz, bai? Hor, hoi nola entenditu behar den, eta igual ez dakit berriz itzultzen ari gara hasierako puntura, ez? Baina, gaurko egun honetan zenbat doakigun guri, duela 5 urte gertatutako hartaz, eta esaten ari garen hau memoria kolektibo edo memoria historikoaren barrenean dagoen, bai ala ez? Ez dakit, estrikto sensun edo zabaletik hartuta edo, ez dakit hortaz diraen ez, zure reflexioa. Bai, abiatuta gainera ni beti sinesten dudala gainera irizpide kritikoa dela importantena, eta inkluso zalantzan jartzen dut, memoria historikoa hitza ongi dagoen erabilia, bai edo ez. Are gehiago duela 5 urteko emakumezko zein gizonezkoen kontua baldin bada ez, baina izan da reflexio bat, batez ere aldarrikatzeko memoria historikoa erabili behar dugula batez ere betetzen duen funtzioagatik, ez? Hau da, memoria historikoak egiten duena da azalaraztea, ateratzea asturatik invisibilizazio prozesuak pairatu dituzten kolektiboak, emakumeak, langile mugimendua edo kasu honetan herri kolonizatuak edota konkistatuak. Eta orduan importantea da, konkistaz hitz egitea, duela 5 urte gertatutakoa, ze azken finean bortitza izan zen gertaera historiko hura eta jendea sufritu egin zuen, herri honek sufritu egin zuen galdu zuelako soberania, baina baita ere esperientzia pertsonalak egon ziren, eta du nolabaiteko ordaina ere zor diegu hoiei. Eta gero ja, bigarren puntua litzateke agian ja subjektiboagoa, nola herri mugimendutik zenolako hurbiltasuna daukagu gertara hoiekiko, eta batez ere ikusten dugulako badagola ari etengabeko ari bat apurtu ez dena, ez? Da, gaurko intsumituek agian ulertzen dute duela 5 urte lehenengo lebak zirela eta gerrara joan behar izateko, ez? Hori edo emakumeen afera, zorginak, inkisizioa, euskararen jasarpena, eta orduan badaude elementu batzuk 5 urte hauetan kontinuitate bat izan dutena, eta orduan duela 5 urteko kontu horiek ere aktualitatea badute, ez? Hortaz, Patxi Abasolok esan dizkiunak geure kulturarlo honetan, Nafarroren konkistak zer hitz egina emanen digo, inoiz baino gehiago datozen 100 aste eta hilabetetan. Eta, hemen Euskal Herri Irratian hor sortzen den aktualitatearen notizi emanen dugu noski. Kulturarloa hemen Euskal Herria Irratian astez aste eusko ikaskuntzarekin batera kulturgintzaren zabalkundea eginez. Eusko ikaskuntza,
jakitez.